Orain baitik balorazio gazi gozoa egiten dugu. Hasiera batean ilusio ikaragarria sortu zuen gobernu aldaketak, baina pixkanaka ikusten joan ginen nola funtsezko hainbat gauzetan, batez ere eredu ekonomikoan aldaketak ematen zirenik, bai zorraren auditorian, nola politika fiskalean. Eta dirurik ez baldin badago, gero ez dago gainontzeko murrizketak edo behar sozialetan bideratzeko aukerarik. Hau ongi azaldu beharrean eta zeintzuk ziren legalki genituen mugak azaldu beharrean, askotan ikusi izan dugu nola errealitatea zuritu egiten den. Eta guk uste dugu politikaren mugak eta erakundearen mugak ez baldin badira salatzen, ez dago hor kanpoan gizartean kontzientzia eratzeko eta sustatzeko biderik, eta azken finean askotan behar dugu eragile eta mugimendu sozialen laguntza hemen erakundetan aurkitzen ditugun muroak bota ahal izateko. Adibide ikaragarri jar genitzazkeen, baina batez ere hori politika ekonomikoetan eraldaketarik ez baldin badago, gainontzeko politiketan, politika sozialetan partxeak jar ditzakegu, baina ez benetako aldaketarik. Gure baitan eman izan den gatazka zerikusi handia badu gizarte mailan eta aldaketak egin ez dituen aldaketa horietan batez ere azken finean gu barnetik eta leialtasunez ere, baino barnetik salatzen genituen. Honen aurrean ikusten genuen nola batzuk haien irizpidea inposatzen zuten, batzuk esan nahi dut gobernutik, eta laukotetik bestaldera begiratzen zuten. Eta adibide gisa Arostegiako Pesisa, Salesianos Pesisa, orain Ikearekin ikusiko dugun bezala ere, nola enpresa handi bat hemen jarriko den, nahiz eta gero hemen zergak ordaintzen ez dituen, ez ziren bere egunean hezkuntzan edo osasungintzan emandako murrizketak iraulitzen, eta guk egiten genuena zen askotan haratago joan behar genuela esan, ordea gure baitan ziren gobernuak zioenari men egin, eta eztabaida politiko hori demokratikoki konpondu beharrean egin izan zena, azken finean izan zen, alde batetik tokatzen ezenean primarias batzuk indartu, primaria horiek guk galdu genituen 28 botogatik, eta orduan hasi ziren barne purgak, filtrazioak, akusazioak, eta ondoren ja ikusi izan duguna, erakundera ere bere eragina izan duen azken finean. Erakundean ikusi izan dugu nola erakundeko presidenta bezala jokatu izan du askotan neutraltasunik gabe, eta ez bakarrik alderdia banatzeko, baizik eta gero ere laukotea konprometituz eta batzuekin edo besteekin jartzera indartu, eta ia prebarikazioan eroriz, erreglamendua ez den moduan interpretatuz, eta bere egunean letradu nagusia, haiek aukeratu izan zuten letradu nagusia kanporatuz ere haien interesei men egiten ez zielako. Orain taldea sortu egiten da behin niri kanporatzen nautenean, gehiengoak ez galtzearren ematen da bozeramaile aldaketa inor kanporatua izan ez dedin, zen orduan galdu genitzazkeen parlamentuan ditugun gehiengoak. Hortarako, eta Podemosek eskatzen gintuelako Podemosen izenean ez hitz egiteko, guk esaten dugu, gehituko diogu abizen bat Podemos aldugu taldeari, orain ere atxikituz. Eta orduan hasten dira, lehenago aurretik esan zuten nola guk bagenukan beste alderdi bat sortzeko nahia, hori ez da egia, azken finean guk nahi genuena zen
ematen ziren ezberdintasun politiko horiek adierazi. Eta hori egin beharrean, askotan jendarteari nahaztu egin zaio, esanez Podemos aldugu orain baik zerbait proposatzen zuela ala etzenean, edo are okerrago Podemos aldugu hori egitearren nik kanporatu izan ondoren, gero merito horiek Podemosi eragosten zizkioten. Edabideen kolaborazioa izan dute, azken finean boterearen eragileek edo boterearen aldeko eragileek nahiago izaten dutelako Podemos dozil bat haratago joan nahi zuen talde bat baino. Eta lehen esan bezala, demokratikoki konpondu behar ziren gauza hauek eta ez inposatuz. Neri amorru ikaragarria ematen dit esatu dutenen ez daudela ezberdintasun ideologikoak. Ezberdintasun ideologiko ikaragarriak daude eta hortarako nire espedientea besterik ez dugu ikusi behar. Esate baterako lehenik eta behin guk defendatzen genuen erakunde honen funtzionamendu egokia, azken finean neri alde batera ustearren erreglamenduaren kontra egitzutelako bozeramailearen eraldaketa edo aldaketa. Hortaz aparte, eta hori agian formaltasun besterik bat ez litzateke, baina hortaz aparte ikusi izan ditugu ezberdintasun politiko asko. Ja, hasiera-hasieratik batzuk nahi zituzten hainbat kargu gobernuan, eta guk ordea defendatzen genuen akordio programatikoa hobe exigitzeko kanpoan geratu behar genuela. Hau batzuek, egungo idazkari nagusiak besteak beste nahiago zuten hainbat karguren truke haien isiltasuna erosiz joku hortan sartu, baina gero ikusi izan dugu ere nola funtzionarioen ekstra itzultzerakoan guk esaten genuen ezin genuela zerbitzu publikoen alde egin eta gero funtzionarioei ez bueltatzea zor zitzaiena edo upenek beregunean murriztutakoa. Ikusi izan dugu nola laukoteak berak beregunean oposizioan zegoenean eskatu egiten zuen eta murrizketak salatzen zituen, baina gero gobernuan dagoenean edo botera dutenean ez zuten aurrera eramaten neurri hau eta askotan zuritu egiten zuten esanez funtzionarioei hau bueltatuz bermatutako errentatik kendu beharko genukela, baina ez zuten kuestionatzen enpresa handiei kentzen ahal zitzaiela. Baita politika fiskaletan ere oroituko zarete nola beregunean Fatima Andreuk dimitutu egin zuen hainbat irain botaz, baina irain pertsonalak eskutatzeko nola hor zegoen eztabaida politikoa azken finean bazen guk esaten genuela techo de gasto delakoa gainditu behar genuela, behar genituen behar sozial guztiei aurre egin ahal izateko, murrizketak irauli ahal izateko eta hauek ordea gobernuak esan bezala esaten zuten hori ezinezkoa zela saiatu ere egin gabe. Baita, nire espedientean, besteak beste, esaten da nola Kataluniaren aldeko erreferenduma babestu nuen, baita nola politika fiskaletan hainbat neurri progresiboagoak defendatzen dituen, besteak beste uko egin nion azkeneko momentuan aierdik ekarritako bi emendakinak sinatzeari, enpresa handien aldeko emendakinak baitziren eta nik esan nuen ez nuela hori sinatuko gure programaren kontra zijoalako. Orain egun dugun eztabaida azken finean ez da eztabaida botere borroka bat, baizik eta edo sigla defendatu eduki politikori gabe, edo 2015ean geure burua aurkeztu genuenean defendatzen genituen eduki politikoak aurrera eramatea ala ez. Adibide asko jar genitzazkeen, baina politika ekonomikoetan batez ere eman dira ezberdintasun gehienak eta aurrekoan esandakoari lotuta batzuk nahiago izan dute gobernuarekiko dosiak izan zen azken finean agian biharko egunean eskainiko zaie edo ordainduko zaie ongi eta batez ere beharrezkoa zelako operazio hau egin, gu esaten genuelako besteak beste erregimenarekin, hau da PSN-erekin ez genituela itunetara iritsi nahi eta ia 2017tik geroa bai ari da
PSN ekuazioan sartu nahian, eta gu ginen uko egiten genion taldea, eta batez ere gure dokumentuetan hala sartzen zelako. Gure dokumentuak eta gure programa besterik defendatu ez dugu egin, eta ordaindu dugu presio altua. Bueno, ja hainbeste hilabete luzez aguantatu izan ondoren, gertatu zen azkenekoa izan zen, eta ja honek estanda eragin izan zuen, gertatutakoa izan zen iritsi zitzaigula salaketa bat epaitegiaren aurrean, nun presidenta ordezkatzen duen erakundearen izenean salatu egiten zuen parlamentuak berak hartutako erabakia, hau da, orain bai abizena erantzi izana. Zer gertatzen da honekin, badela, ja, behin baino gehiagotan ikusi izan dugun erakundearen erabilera alderdiaren interesen alde. Zergatik, letradu nagusiak izango delako hau defendatuko duena, eta letradu nagusi hau azken finean defendatuko du presidentak esaten eta eskatzen diona, baino kostaz edo arrazoia epaitegiak arrazoia ez ematekotan, ziurrezki diru publikoarekin ordaindu beharko da arrazoia emanez izana. Guk uste dugu diru publikoarekin ezin dela jokatu, hau ja izan da azkeneko tanta, baino ja aldez aurretik ikusi izan dugu nola erakundea erabili izan den alderdiaren parte bat suntsitzeko, desprestigiatzeko, azken finean, filtrazioak eman dira, bakarrik lehendakariaren boterean zeuden informeak filtratuz gure aurka jotzeko, eta guk uste dugu hau UPN-eren aldetik etorri izan balitz, guztiok kritikatuko genukela, baina kasu honetan guztiak ari dira bestaldera begira. Eta guk uste dugu onargaitza dela, eta salatu beharra dagoela, berdin zaigu erabilera hau nundik datorren. Bai eskuinetik nola ezkertiarrak diren talde horietatik, baino gero jokabideetan, etika politikoetan, etikarik ez duten aldetik. Hasteko aurre kontuak gainditu ondoren eman genuen pausu hau, osoko bilkuran 26 izaten jarraituko ginateke, beraz, hortan ez dago arazorik, gainera legeak askotan landu egiten dira, ez bakarrik batzordetan, baizik eta batzordetatik kanpo, hor jakinarazi behar da nola lanean ibili izan garenok, orain baiko taldekoak izan gara, errekurtso eta baliabide ekonomikorik gabe, nun askotan gure lana gero Podemos bereganatzen zuen, bileretara etorri izan gabe, jarraipen hori egin izan gabe, eta jakin behar da ere nola erakundeak talde parlamentarioei dirua ematen dien, batez ere lan hau duintasunez eta teknikoki ongi egin ahal izateko. Guk dirurik gabe ibili izan gara, gure denbora, gure osasuna galduz, eta Podemos geratu izan da diru guzti hori haien liberatuak ordaintzeko eta are okerrago alderdia suntsitzeko. Itsusia da berez alderdia erabiltzea gustukoz dituzten ideiak ez eztabaidatzeko eta ekiritzearren, baino are zikinagoa da erakundea bera erabiltzea hortarako. Hala ere, esan beharra dago, gu oso kezkatuta gaudela, bozeramaileen batzordea gehiengoa galtzarekin, eta hortarako egin izan dugun proposamena bidezkoa dela uste dugu. Hau da, gehiengoak ez galtzearren eta talde parlamentarioa baturik mantentzearren, eskatzen dugun gauza bakarra da bere egunean lehendakaria aukeratu genuen laukotearen baitan, beste lehendakari bat babestu, 26 botokin, gainera UPN-ek ez luke inor proposatuko, beraz, erraz izango genuke beste akordio batera iristeko, eta aurrerantzean normaltasunez funtzionatu ahal izatea. Zer gertatzen da? Zarata interesatzen zaiela, eta orduan hasten dira informeak eskatzen, errekurtsoak eskatzen, eta guzti hori besterik gabe erregelamendua dagoen moduan ez errespetatzearren.
Bueno, haien proposamena da gu talde mistora joatea, horrek erakusten duen azken finean bada etxaiela bat ere sola gehiengoa galtzea, bere egunean ere ni taldetik kanporatzea eskatzen zuten, baina esan beharra dago eta hemen ikusten da nola benetan nahazten duten erakundea eta alderdiaren funtzionamendua, zeren ezin dituzte ordezkari publikoak hala nola taldetik atera, zeren ez zaie ez da barne prozesu bat egin. Beste bi kidei, beste hiru kide hauek. Beste hiru kide hauek kanpoan geratuak zirela esan zuten, besterik gabe salatu zutelako nire expedientearen edukiak eta horratzean zegoena. Eta horratzean zegoena oso erraza da saltzen, azken finean hauteskundei begira zerrenda bakarra nahi zuten, nun haiek bakarrik egongo ziren, eztabaida politikorik gabe, eta orain gu kanporatzen baldin bagaituzte, edo gu haiek kanporatzen baldin baditugu, gehiengoak galduko lirateke, baina gu ari gara berriro ere, orain arte egin izan dugun bezala, proposamen bat egiten. Ez ditugu gehiengoak galdu nahi, baina hortarako presidenta joan beharko litzateke. Hemen ikusiko da, presidenta joaten den ala ez, ikusiko da, zeri ematen dioten garrantzi gehiago, edo butakari, edo karguari, edo benetan gehiengoak mantentzeari. Behin baino gehiagotan esan izan da, gu orain bai ez ginela baizik eta orain pasta, dirua besterik ez genuela nahi, hori guretzako irain ikaragarria da, orain arte lanean jarraitu izan bat dugu dirurik gabe, alderdiaren laguntzarik gabe, legeak landuz inungo errekurtsorik gabe, eta hau bai dela grabea, azken finean diru hori gure lana egiteko erabili beharko litzatekelako, eta ez alderdia mantentzeko. Hauek diruaren aitzakia behin eta berriro jartzen dute mahai gainean, nik uste beraiei interesatzen zaielako diru hori, guk esan izan duguna da diru hori ez dugula aukituko, jakin nahiko genuke ea diru hori bestelako proiektu sozialetan erabil daitekeen ala ez, nahiagoko genuke ala izatea, edo nik proposatu izan dut gure barneko taldean, orain bai taldean, ogasunari bueltatzea diru hori, iruzurraren kontrako partida baterako, eta horrela, diru publikoa denaz, diru publiko gehiago izan ahal izateko. Baina hori bai, guk esaten dugu hemendik legegintza mailera arte eta mahai gainean ditugun lan eta lege garrantzitsu horiek ongi aurrera eraman ahal izateko, beharko genukela behintzat hainbat teknikarien informeak, laguntza juridikoa eta hortarako dirua beharko genuke. Nola onartuko ditugu gure baitan murrizketak sozialki eta politikoki onartzen ez ditugunean. Eta guri eskatzen zaigu azken finean prekarietasunez lan egitea eta kontutan hartu gabe horrek gure eraginkortasuna ekidituko duela gure eguneroko lanean. Horregatik kendu nahi dugu presidenta, zen presidenta eta bere kargutik ari da alderdiaren interesengatik hemengo funtzionamendua hankaz gora jartzen. Ikusi izan genuen nola hasiera batean niri bozeramailetza kentzearren bakarrik bi sinadurarekin eta erreglamenduaren kontra egin zuten aldaketa hori. Horren ondorioz, eskatu izan zen informe juridiko bat, nun esaten zen aurrerantzean erabaki guztiak hartu behar zirela gehiengoaren baitan. Konstituzionalak berak hala esaten du, talde parlamentarioek badutela bere autonomia, batez ere alderdien injerentzia antidemokratikoak ekiditzeko. Baino, haiek gehiengoa galdu izan zutenean, orduan ja zitzaien informe juridikoen irizpidea balio, eta hasi ziren informeak eskatzen bai izenaren aldaketa egin nahi genuenean, bozeramailearen aldaketa egin nahi genuenean gehiengoak ez galtzeko inor kanporatua izan etzedin, eta ikusi izan dugu nola hilabete luzez zaigun konponbide bat eskaini, bakarrik blokeoa eta erakundea gainera erabiliz. Orduan gu ez gatoz bat erreglamendua ez aplikatzea
arren, erakundeen funtzionamendua ez babestearren, eta hemen dagoen eztabaida ez da Podemos sigla bezala erakundeetara aurkeztu zuen ala ez euren burua, ni gainera nintzen zerrenda buru momentu hartan, baizik eta ze eduki politikoekin. Eta hori da eztabaidatu beharko genukena eta horri buruz da hitz egin nahi ez dutena. Tamalgarria iruditzen zaigu oposizioaren eskutan utzi izana erakundearen funtzionamendua. Orduan, gu ez gatoz bat horrekin, baino ez gatoz bat, ez da ere esatearekin gu UPN, PP eta PSN-erekin lerrokatu egiten garela, bakarrik erakundearen funtzionamendu egokia eman behar delako. Normala da, hauek haien interesak defendatzea, zarata nahi egin izatea, azken finean laukotearen kontraesanak agerian geratzen ari direlako kasu honekin. Eta hemen, ikusten ari duguna da, nola azkenean alderdien korporatibismoa eta partitokrazia inposatu egiten den eduki politikoak baino, eta interes politikoak ere badaude guzti honen atzean. Agian laukotea errazago zuen eta errazago du hainbat sektoreekin, Podemoseko hainbat sektoreekin negoziatzerako momentuan gurekin baino gu exigenteagoak izan gintezkelako. Baino askotan ere esan beharra dago gu leialtasun osoz jokatu izan dugula, guk gure programa besterik gabe defendatu izan dugula, eta bai gure baitan nola laukotarekin ezberdintasun politikoak azaldu eta demokratikoki konpondu behar direla. Ez haien kontraesaren ispilua garen hori ispilu hori apurtu zuzenean edo bestaldera begiratu. Lehenik eta behin gu erabil nahi gaituzte guri errua leporatzeko Podemosen gertatu izan den guztiagatik, eta Podemos aldaketarako beharrezkoa izan zen ninean, aldaketa eta laukotea berriro ematen ez baldin bada, guri errua leporatzeko. Gu ez gatoz bat tesi honekin, azken finean hasiera-hasieratik ikusi izan genuen nola haratago joan nahi genuenok esaten ziguten ez, edo aldaketa eta isildu zaitezte orduan, edo kaosa eta upene bueltatuko da. Eta guk esaten genuen aldaketaren izenean ezin zirela hainbat jokabide onartu. Egun hauetan ari gara ikusten gaztetxearekiko jarrera, Huertas de Peraltan grebalarien kontrako jarrera, politika ekonomikoetan PNV-ren politikak aurrera eraman izana. Bai moldaketa batzuekin, baina azken finean funtsezko gauzetan PNV-ren jarrera. Eta batez ere Podemos bai estatu mailan nola hemen PSOE-rekiko hurbilketa guk ez genuen onartzen. Orduan, nik uste dut 2019ari begira guk ez garaia bertan izango, baino behar dugu hausnarketa garrantzitsu bat eta sakona, bai laukotearen baitan nola eragile sozial, sindikal eta politiko ezberdinen artean bere egunean eman izan zen akordio programatiko hori zenbateraino bete den ala ez aztertzeko, zeintzuk izan beharko liratekeen gure lehentasunak erabakitzeko, eta interes partidistak alde batera utzita gehiengoaren interesak aurrera eraman ahal izateko. Ikas dezagun eman izan diren akatsetatik, nola desadostasunak zeudenean gobernuak bere irizpidea inposatu du gehiengo absolutua izango balu bezala, eta askotan laukotaren baitan zeuden gehiengoen kontra, eta ze aliantzak emango diren ere hausnartu beharko genuke zen bestela. Hor dago eskuina, ez bakarrik Nafarroan, bai estatu nola Europa mailan, eta honen aurrean erantzun potente bat egon beharko litzateke. Gure apostua izango zen frente zabal bat, alderdiek ez daude puntu horretan, haien interesak dituztelako, baina gu hori defendatzen jarraituko dugu bai erakundeetan nola kaleetan.
Arduraz joka dezagun, bestaldera begiratzea ez duela zertarako balio, eta hemen badugula guztiok gure ardura pikin bat, eta autokritika eginez, baino zilegitasunez eta txintxotasunez jokatuz behar dugula hausnarketa hori egin, esan bezala ez eskuina, nola ez muturreko eskuina, nola aldaketa edo kanbiazorik ez emateko, azken finean PSN ekuazioan sartzen baldin bada, ikusiko dugulako nola eman izan diren aurrera pauso horiek ziurazki berriro atzera egingo duten.